Bai, alde batetik ikusten dugun bezalaxe legebiltzarrean oraindik legea behar dugun translegea erabat ukatuta dago, ez berririk legebiltzarre honetan aterako denik, eta baita ere hemen gaude erabat kezkatuta bai hildakoen kasua irekitza posibla den edo. Badagolako beste sentsibilizazio bat, adibidez, emakumeen indarkeria jasatzen duten kasuan, argi dago gizartea ateratzen dela eta baita alderdi politikoek eta guztiak ateratzen direla kalera, eta erabat salatzen dutela injustizia bat izan dela, eta injustizia hori badaukala generon dagoela osatuta indarkeria hori. Argi dago eta ikusten den bezalaxe ez da berdin gertatu, eta oraindik gaude itxaroten ea zer gertatzen den bost kasu honekin. Alderdi Popularra eta bosteko gobernu adibidez Madrilen bakarriko alderdi Popularra dago, eta hemen Euskadin baita ere ikusten dezakegu bezalaxe alkate gai batzuk lortzeko, eta baita ere Foru Aldundiak izan dugu alderdi Popularra determinanta izan dela, eta hori ere erabatean ez dakigu zen motatako murrizketak izango dituen, baina posible izango litzateke baita ere murrizketa hori jasatea.